Bueno, esaten izun bezala. Lehen da bizi, isiltasun. Zentzumenek beren lan egin dezaten. Eta gero, akzioa. Gure profesionaltasun maila erakutsi dugu. Baina badakizu ze esaten ari zaren, Agustin. Gezurra alda ba. Bitartekoak urriak izan arren. Eta bulegoa hankaz gora badago ere, guzer, lana bete. Esan duzun guztia egia balitz. Ez alda egia ba, bulegoa hankaz gora dagoela. Ena izorretaz ari. Zaldia aurkitu dugu, ados, hori egia da. Baina ez da guk egindako lanaren gatik izan. Nola ez ez. Nork aurkitu du bazaldia? Oraindik gure bulegoa zapaldu ez duen ertzainburu horrekala? Ez, arkere ez. Baina nik bezain ondo dakizu telefono dei hori jaso izan espagenu, ez genuela zaldiaren arrastorik aterako. Ez orain, ez sekula. Hala gure neskamotza. Ez orain, ez sekula. Beno, baina deia nork jaso du. Guk, ez da? Agustin, amaruko mutil batek deitu du esanez. Zaldi bat aurkitu duela txabola baten loturik, eta orain, zuk jaso nahi dutuzu meritu guztiak? Baina, zi arraio ari zara. Imanol! Arazorik edo? Kaixo? Kaixo, zer moduz? Ez dirudi, arazorik duen izaldiak. Gero etorriko da albaitaria azterketa sakona bat egitea. Baina ez dut uste zer txarri duenik. Benetan posten gara, kioskatuta geunden zaldiarekin. Izan ere, desagerketa nahiko bihurria zen. Badakizu, ez genuen inongo arrastorik eta zaldia lapurtzeko motivazioak ere nahikoa ilun zeuden. Ta nola aurkitu duzu, eba? Ezagutzen duzu Ibaizulo deituriko parajea? Amaru inguruko soro txiki hori, ezta? Bai, txabolaz eta beteta dagoen paraje hori. Ba, hango txabola batean aurkitu dugu. Amarutik gertu. Azken egunotan, badakizu, anatzetik enbiltzan da... Bueno, Imanol, barkatu, baina beste agindurik ez baduzu, guk zeregin asko dugu, eta... Bai, noski, zoazte. Zue lanari aurrera ezin hartuz eta hemen ere zaldiagatik ezkaturik. Beno, eskerrik asko egin duzuen guztiagatik. Ez da, ezer gizona. Badakizu, horretarako gaude. Badakit ezin duzuela onartu, baina gustatuko litzaideke nola bait ordaintzea egin duzuen guzti hau. Ez. Ezin dugu ezer onartu. Zure esker onarekin, aski dugu. Beno, Imanol, esan bezala bagoaz. Ata gaur arratsaldean edo bihar goizean gure bulegotik pasatuko bazina... Aizue, zaldia agertu da. Eta ez dut uste zentzu gehiagiri duenik salaketa matentzeak. Ez da horregatik, lasai. Ara, gure txostenaren oniritzia seinatzera pasatu behar duzu. Besterik ez da. 5 minutu eta berriro kalean zara. Bale, oso ondo, hori besterik ez baldin bada. Gaur arratsaldean ez bada, bihar goizean azaldeko naiz, Osongi, bueno, agur, Ondo, Juan, bai. Bai, agur. Agur.